183 gizon abiatu dira eta hortxe doa Logan Jalabert ere. Logan Jalabert, sasoi puntu politean esan beharko dugu, Marino, elitzen horrela azaldu zen aurrean. Horrela azaldu zen, eta guanti, igual puntuan esalden, lehenengo karrera izan tugurre bukatute, eta tugurre bukatu horren ostean, deskantu txikia hartu zuen, eta orduan, puntuan esauden, baina nik uste dut, karrera bako ditu eta ostean, hori puntua sartu direla ostean, sartu direla, konzentratu direla karrerakin, eta nik uste dut gaurko egunean, korreoetan buruan egongo dela, favorito nagusina izelitekela Jalabert, eta, hor dago, nik uste dut posibilitateak gundia direla, eta kustenari gara, zelan be, Neil Stevens jarri dela horrean tiretzen, martxa jartzen pelotoian, eta, berluzten duen batek aurreko korredoroekin. Neil Stephens, laster, bere bigarren herri horretan izango da. Oiartzunen, Neil Stephens. Eta hoi momentun pasatzen ari Astigarrako bentetik, eta hor bizi izen da bera, hainbeste urtetan. Eta urtean, urte erdi inguruan, Astigarran pixo bat erosi zuen, da Astigarran ez, Oiartzunen pixo bat erosi zuen, dara pasatu zuen. Urriaren batean omen da ezkontzekoa, Neil Stephens, australiarra. Hortxe duzue, txirrindulari bikain hori lanean, pelotoiaren aurrekaldean jarrita. Gogoratu pelotoi horretan dela baita, Miguel Indurain, postur irabazi ondoren, bere lehen zita ofiziala, bere lehen benetako zita, turraren ondorengo zita, hemen etxean Euskal Herrian. Miguel Indurainekin hitz egin dugu, irteran, Espainiako bueltan parte hartu beharrote duen, ez ote duen, eta momentuz ez baiezkorik eta ez ezkorik. Horrendik ere, ez omen da dauka erabakita, orain gaur Donostia klasiko korritu ondoren, Galiziara joango da, eta 3-4 egunetan gogor jo ondoren, erabakiko omen du. Nola dagoen ikusi ondoren, jakitera emango du, zer egingo duen, edota Espainiako bueltan parte hartu, datorren hilaren 2an hasiko den Espainiako bueltan, edota Kolonbiako munduko txapelketa prestatu. Horretarako ere, bizpahiru aste egin beharko ditu Kolombia aldean gogor lanean. Ontzek, erabaki du, pelotoi buru hori hartu eta Logan Jalabeten entzat, lasterketa behar bezala prestatzea. Aldapa behera oso indartxu pelotoia, Juanan Legorburu. Lasterketa burua eta pelotoian arteko diferentzia iruditzen zait, asko jaitsiko zela, zenbatean den jakiteko aukerarik baldugu. Ez dugu azken orduko erreferentziarik, baina uste dut azkena esan diguten abentza 2 minutu eta 40 segunduko ere bazen, eta uste dut hortik bera egin izango dela honezkero, izan ere 11 taldeko txirrindulariak lanean hasia baitira hor. Azken zati honetan sartzea mintzat, diferentzia jaisten ari da, ez doa ederki Marino, ez doa ederki koska horietan. Nik usteago oso nekatute ari dela, kilometroa pixatzen ari direla bere nahiketan, eta ikusi dugu berape, diferentzia oso txikia dela eta bere morala jauziko zen, eta bera pintzet kumplidu gaurko egunean. Refit taldeak aurtengo klasika guztitameti agertzen oso talde txikia da, azken momentuan inden talde bada, baina ikusten ari gara, klasika guztietan, eskapadan bat, beti sartzen dire hor, eta beti protagonista bezala horra agertzen dire klasiketan, eta euren funtzioa ondo kumplitzen du bintzet. Johan Capiot izan da, horren arteko klasikoetan, beti azaldu zaigun gizona, Paris-Roubaix ere antxe zen, muturrean, Johan Capiot Belgikarra, eta gaur Donostian, Felice Putini. Aurrera joana. Minutu eta 48 segundu azken erreferentzia, Herminio Diaz Zabala eta Alberto Leaniz barruti orain lanean hor, beraz ezagipa jaizkibeleko lehen aldaporietara iritsi baino lehen ez duten harrapatuko Felice Putini. Oiartzunen sartzen ari da Felice Putini, nahiko lan izango du, indarrez justu baitoa, lasterketa bukatzeko asmoa izango du, jakina hor tartean lortu duten sari guztiak jasotzeko. Eta asko kostakako lasterketa bukatzea, zen jaizkibelio zen txarto pasako duz ikusten ari gara, justu xamar ari dela, baina berak korredoia esperientzia badeko, eta jaizkibelion eskibela almugan dago, jalizeke, eta gale egin dugu da pasatzen.
oraindik ere 50 kilometro baino gehiago, minutu eta 4 segunduko erreferentziari zaigu ematen GPS-a, Felice Putini, hor duzue, Suitzako txapelduna, gaurko protagonista, lasterketa buruan, ez ordea denbora askorako. Atzean, 11 lanean, Mapei Gibi ere lasterketa kontrolatzeko asmotan etorri da Donostiara, baina momentuz Juan Fernandezen gizonak ez dira ageri aurrekaldean. Johan Misiurekin aurreneko tokia dute munduko sailkapenean. Taldeka gogoratu MG Maglifizio taldea dela aurreneko tokian eta Lewis bigarrenean. Felice Putini oihartzun galdapatxo horretan. Estu eta Larri, Subatean dator, bien bitartean pelotoia, Herminio Díaz Zabala, Neil Stephens, Alberto Leaniz Barrutia. 11 taldeak urtero bezala oso talde indartsua ekarri du Donostiara. Hor dira baita Johan Brunel, Erik Breukin, Melchor Mauri, Alex Zule eta Logan Jalabert. Lewis taldeko Bruno Txengialtari gara ikusten hor pelotoiaren aurrekaldean oso momentu politean dagoen beste bat. Tor korritu dut, Tor ondo ibili izan, eta bueno, gero Burgosen be oso ondo ibili da, eta hori ibiliko da, hori be korredore klasiketan ondo ibiltzen korredora izeten da, eta bueno, hendik eusten gaurko karreran, iseliteke goinarte goan dan klasiketatik goi mailako korredoren, goi mailakoa iseliteke, ze bueno, ikusten ari gara hor korredor asko etorri dela, amaz forma honean eta disputatzeko kontuan, eta bueno, Jaizkibel izango da segurazki karrera desitiko da momentua, bintzen selezio importante nahiteko lekoa, eta han ikusiko dugu movimentoak, eta nik usten dut movimento polita ikusten moduko dela Jaizkibel egitzen. Palmares harrigarria du Euskal Herrian egin ohi den egun bakarreko lasterketa honek. Felice Putini, Estu eta Larri koska hoietan, aldapa txiki hoietan sufritzen ari da Juan Anegorburu. Gainean dute Fermin gainean dute, minututik bera, eta berehala harrapatuko dute Felice Putini, 11koak lan ona egiten ari dira, eta amore emandu dagoeneko Refin taldeko txirrindulariak, lasai do orain, indarrak berreskuratu eta helmugara denbora asko galduta ez iristeko. Beraz, une batetik bestera amaituko da Felice Putiniren bakarreko ibilia, 42. kilometroan alde egin du, 180. kilometro atzean utzi ondoren, hor duzue, Felice Putini, ezinean. Bai, Juanan? Arazo mekanikoak izan ditu, Felice Putinik, eta gainean dira, beraz, amaitu da Felice Putiniren ihesaldia. Hor txari gara ikusten kate atera zaio, Refin taldeko gizonari. Egin dute bat Felice Putinirekin, Neil Stephens, pelotoiaren aurrekaldean, Marino Manolo Saizek erabakia hartu du. Logan Jalabertekin disputatu nahi du buru beharrean garaipena. Bai, hori normala da, beste korreo batzu bada taldean disputatzeko bezala, baina nik uste dut garantzi gehien emateko mundu hona posibilitateekin Jalabert dela, eta orduan, interesateke alde batetik, karrera bizkat gogorra junta izela, bintzen ritmo altuekin, Jaizkibelen selezioa importantea egiteko, eta horregaitik ikusten ari horrontze taldea, Putini harrapute gero begoendik tiretzen segitzea, eta esplikazio hori izeliteke. Nahi duela, ritmo fuertea jarri, eta karrera bizkat gogorra egiten. Eta gogorra gertatuko da, ze aldapa horiek ez dira luzeak, baina mina egin dezaketenak dira, erritmo horretan batez ere, Marino. Bai, apurtu ez da ingo pelotoia, bat geratu ingo da, baina apurtu ez, baina, hainketan mina egiten juten da, eta, akumulatzen lanak, eta azken baten, Jaizkibelen hor lan bustioak agertzen dire kanpora, eta, han selezioa erraza behiliteke. Hortxe pelotoia oso hori, Felice Putini harrapatu dute, 140 kilometro egin ditu lasterketa buruan Suitzako txapeldunak, Juan Anegorburu, pelotoi buruan, beste talderik ez da momentu zageri hor. Ez da beste talderik agiri, orain Loran Jalabertentzat, nunbait ondo dago, frantziarra, sasoi puntu honean dago, eta lanean hor ari dira gogotin, Neil Stephens, Alberto Leaniz Barrutia, Herminio Díaz Zabala bera ere bai, beraz, orain 11 dagokio ardura, tropel nagusi horretan. Irudietan Miguel Indurain. Banestoko gizonak ere zeresanik izan dezake, Jaizkibelen gora. Miguel Indurain 5 tur irabazita. Hor bere atzekaldean Marco Pantani.
Karrera taldeak hemen Donostia klasiko honetan aurreko urteetan izan duen txirrindularia Claudio Chiappucci ere hemen da, naiz eta ez dabilen ondo, arazo batzuk ditu, ere ez du utxik egin nahi izan Euskal Herriko zita honekin. Inigo Cuesta. Baina beste alde batetik Musofe lider dago eta orduen De La Santan atake serio batek igual Musofi kalte egiteke. Eta orduan, bueno, hor direktorea hartu biko du erabakia zelan egin hori estrategi hori zelan hartu eta igual izatik, bueno, De La Santa usau sekante bezala eta orduan, hor ikusi behar bezer asmo dago eta beste korredor batzu baldago zor, MG-ko korredoreak segurazki batalla beti agertzen dire batailadoreak eta segurazki hor batalla emango du. Eta Jeubizko AP nik usten dut gogoak inongo direla batalla jartzeko eta orduan nik usten dut karrera politika guztiak inongo direla, amendik aurrera zeia Jaizkibelea oso gutxi gatzen dut. Joanan Egorburu, Lezon pelotoi buruan, Motorola eta MG ontzekoak atzean geratu dira, Jeuiz taldeko Txengialta ere hor ari gara ikusten aurreneko postuetan. Borroka estua dago posturik egokienak hartzeagatik eta orantxe barne lineaz jasotzen ari garen albisteak dioenez Jesus Montoya erretiratu da. Jesus Montoya egungo Espainia estatuko txapelduna, orantxe Lezon erretiratu eginda. Joanan Egorburu, Jaizkibel igotzera astera zoazte. 500 bat metro falta zaizkie txirrindulariei eta orain Telekomen taldeko iruditzen zait hor aurrean dagoen aberaz 11 eta aurrean ageri une batean Motorolakoak ibili dira orain Telekomekoak eta bizi dator berehala Jaizkibelgo lehen aldapak igotzen hasiko diren honetan. Urteroko irudia da, Marino, pelotoia oso osorik, pelotoia bizi, postu azuk esan bezala, garrantzitsua delako, hor muturrean egotea, Jaizkibelen hasieran. Oso gogorra delako hasieran, hor politia izango zen helikopterko iduri batzuk ikustea hasieran bakarri, ikusten da, ze movimentu da, zelan korredore batzuk atzea agertzen diren, beste batzuk aurrean nahi duela pasatzen, eta, nazte asko goten da hor lehenengo ontxe. Hortik aurrera, nazte asko goten da eta hor importantea da. Hor ikusten dugu indurain txarto kolokatut doiela. Ez dakit, igual ez da ondo aurkitzen eta hor bestela igual kolokatu ondo esinik ibili dela, baina horratzean entzeta gertu da eta horre zuze esatik nahi du. Lanpreko gizon bat da, hemen erritmoa jartzen ari dena, Moritxo Fondiresten taldekide bat, Jaizkibelen igoera honen hasieran. Ikustezagun, 11koak ere hor datoz. Hor Melchor Mauri eta Alex Tule ikusten dire, eta Alex Tule jarri da hor tiretzen. Gutxi gura bera, nik usten dut Manolo Gorrela pentsatu egingo zuen, ze berak atzo hitz egiten hori zen berekin, eta esaten zuen, importantea zela selezioa importante bat egin Jaizkibelen, eta horri selezio importante egiteko Alex Tule izen bik du. Eta jende hasi da atzean geratzen, ikustezak zuen bezala, jendea estu eta larri, oraindik ere taldea handia da aurrekaldean, baina igotzen hasi orduko beti gerta oide bezala, jendea atzean ari da geratzen. 11 taldeko 3 gizon dira aurrekaldean. Lotus taldeko Logan Difo, Burgosko buelta irabazi duen gizona hoien atzekaldean jarrita, eta hemen duzue Álvaro González de Galdeano 18. kilometroan. Bere anaia izan da lasterketa buruan, Igor. Álvaro atzean ari da geratzen, Melchor Mauri, Alex Tulek egin beharrekoa egin du, nonbait, Joanan Egorburu. Bai, hori esatera nindoan, Alex Tulek egin beharrekoak egin dituela, eta atzean gelditu da orain Melchor Mauri, bere atzean hortxe da Loran Jalaber, Estefano de la Santa, Logan Difo, Txengielta Jeuiz taldekoa ere ageri da, eta atzetik aurrera datorrela iruditu zaiz Miguel Indurain, Banestoko txirrindularia. Erne Joanan, Miguel Indurainen martxa horri, hemen aurrekaldean direnak ari gara ikusten, ikustezagun Nafarra zertan den ze asmorekin etorri den Donostiara eta zer moduz dagoen aurrean ikusi duzue. 11 taldea, lanean gogor, jendea erabat sakabanatzen ari da aldapagora, Jaizkibel mendatea, mendate erabakigarria. Jaizkibelgo gainetik, bulebarreko pankarta honetara 32 kilometro izango dituzte. Pelotoia normala bezala luzatzen ari da, aurrekaldean, 11ko gizonak, ordoa baita, Estefano de la Santa Mapeikoa bere atzekaldean, Bruno Txengialta honen eskubian, Logan Difo.
Miguel Indurain ez da geri momentuz aurreneko postoietan, oraindik bada. Bai, badago, eta hor pixkat Zulek oso denbora gutxien egon da hor tiretzen, eta bueno, Meltxor Mauri dagoen tiretzen da estopentzetan denbora askoan aguntatzen hor ritmo horretan, eta segurazki lasaitu eliteke o batalla espada azten hor, ja batalla azita. Dufok atakatu du eta Jalaberre kontrolatzen urten du, De La Santak euren atzean, eta bueno, Buelta Burgosen agertu zan bezala, Dufo eta De La Santa ziren hor fuertenak, eta bueno, Txengialta batzen ikusten ari gara, eta segurazki bat egingo du, eta hor apurka selekzio baiten ari da. Ari da Juanan Legorburu selekzio egiten guztien buru Logan Difo, Burgosko buelta irabazi duen Suitzarra. 10 bat gizon gelditu dira aurrean, eta Indurain ageritzen bai, baina bigarren taldean gelditu da une honetan Logan Diforen eraso horren ondoren, eta lehen esan dugu bezala, hortxe, Diforekin batera Erne, Mapeiko Estefano de la Santa. Hauek atzean geratu direnak dira Álvaro Mejia Motorolako gizona, hor duze Alex Zule, lanean aritu den beste bat, hauek ez dute inolako aukerarik Donostia klasiko disputatzeko, jokuan hemen dago, Johan Misu bera ere aurrekaldean da. Hor duzu taldetxoa ikustezagun Miguel Indurainek lortzen duen aurreko talde honetan sartzea. Hor dator Estefano de la Santa, Logan Difo, Paulo Lanfranchi, Logan Jalabert, Johan Misiu, Lance Armstrong ezkerrean, Marino azte markaketa egiten ari diren elkarren artean. Oin segurazki euren artean markaketa, eta ikusten dago hor, ez da dura talderik ritmoa segitzeko bezala, eta atzetik enpalmatu ingo da. Ikusten ari gara zelan datozen Manesteko korredore AP grupotxo baten aurrean, eta segurazki horre danok bat egingo dabe, eta hemen ez da ikusten aurrean talde bat tiratzeko gogoekin, eta segurazki batalla hasiko da hor, batagaztien atzean joliteke atakeak, hor De La Santa jartzen nahi du pizkat tiretzea, baina ez da serioan, eta hor ikusi dugu zelan enpalmatu den korredor asko azetik. Juan Anegorburu, Miguel Indurainek lortu du sartzea aurreko taldean, ez? Badirudi baietz, hor Banestoko gizon batzuk sartu dira talde nagusian. Hemen duzue lasterketa burua, Refin taldeko gizon bat da orain erritmoa jartzen ari dena, bai Erne dabilela Logan Jalabert beti bezala, Estefano de la Santa, Logan Difo, badakite hauek zeinen gurpila den zaindu beharrekoa, Logan Jalabert erritmoa bizitzen ari da, ikustezagun berriro ere taldea sakabanatuta utzi baitezake Logan Jalaberten erritmo aldaketa honek. Momentuz, Jalabert, De La Santa, Difo, Johan Misiu, Xiandri. Hor ondo kolokatute gauz gehienez, Kopa del Mundo disputatzen ari korredorea ondo kolokatute dagoz, eta oain diepa ez da lortzen hori grupo guztia apurtzen, ez dago korredor bat beste batzuk baino fuerteago eta bakarrik juteko bezalako ez da guztien daudenik, modurik, nik uste dut direla momentuak aprobetxatzeko bat ematek gilera badeko apurtzeko karrera. Zeia fasilanotik bada Jalabert. Jalabert bat abestien atzin joten ari da atakeak, nik uste dut Jalabert nahi duela selezio bat ekia eta selezioen bitartez batana garrelatu eta helmugar uztiretzea. Ze hor zenbat korredor gehiago sartuzkeo gero kontrolatzeko oso gatxadeko bera bakarrik gatu delako. Marino, Jalabertek nahi duena iruditzen zait, batez ere Misiu eta Armstrong atzean duztea. Hoietxek izango dituzke txairik gogorrenak hemen Bulebarren. Baina nik uste dut bera nahi duela selezioa zemata gehiago bainezkeo, gero kontrolatzeko asko beharraza biziletik ez edana kolaboratu litekela eskapada. Oindu bezala junezkero hor, atake asko liteke eta hori kontrolatzea oso gatsa da. Eta Miguel Indurain hor da aurreko taldean ikusi dugu, Juan Anegorburu. Estefano de la Santa da bien bitartean talde txotik aldegin ailean, Mapei Jibiko gizona. Aurreko hilean bezala hile honetan ere oso indartsu, Estefano de la Santa. Lasterketa buru hartuta bere bila Massimilian Xiandri dator, Litxeko klasikoa irabazi zuen Britaniarra. Ikustezagun atzean erreakziorik baden, Juan Anegorburu gauzak zertan dira talde nagusian. Gure lankidaren ahotsa aurrera Juanan. Piskat aurreraturik gaude hemen, jendeza ikaragarria baitago, bide estu xamarra eta piskat aurrera duta gabiltza. Oraintxe begibiztan ditugu eta berriro ere zertxo bai lutatzen ari dela Estefano de la Santa eta Logan Jalaberten erritmo aldaketa horien ondorio. Massimilian Xiandri, Estefano de la Santa, berriro ere hor da Logan Jalabert.
Hor da baita Johan Misiu bera ere, aldapa gora oso ondo ari da defenditzen, Marino. Agertzen ari da, bueno, bizkator, fuertenak, Jalaber ikusteako gogundikin, inderaskoekin bebai, eta Musofi oso ondo. Jalaber beti kontrolatzen urratik, eta Musofi horra aurrean ikustea, bueno, esati nahi du, indertzu dagoela, ze Jaizkibelen gora Musofek sufritzeko korrodera zen, baina ikusten ari gaur gogundikin dauela, eta bera, bueno, gaurko karreran puntuak hartu ezkero behentzako oso importantea izelitekez, amendik aurrerako karreretan, bueno, erraza hartu liteke horre puntuak, eta igual Kopa del Mundoko sari nagusian garaipena lortu liteke gaurko hartu puntuekin, ze berentzako oso importanti direlako gaurko gunean. Hor dator Miguel Indurain, Jani Buño ere talde txorretan da. Aurrean beste talde txoba dugu. Lasterketa erabat sakabanatuta geratu da, Marino tarterik gogorren atzean utzi dute. Eta guain bigarren partea sartzen dire, Jaizkibelen fasoan txikitxoa dago, eta hor bigarren partea sartzen dire, eta hor, asko betua defenditu dire, badago estrambo gogortxua, baina, Aurrera, Juana. Honako zazpi gizon hauek doaz aurrean, Misiu, Jalaber, De La Santa, Armstrong, Txengialta, Estefano Kolas eta Estiandri. Eta atzean ebentxe datol Miguel Indurain, berehala bat egingo du Atarrabiakoak, Laurent Difo ere bertan da, Jani Buño eta Marco Pantani ere bai. Beste zazpi gizon, beraz 14 gizon geldituko dira aurreko talde honetan. Egin dute bat atzeko zazpi horiek aurreko zazpi egin. Hor txari gara ikusten, Difo, zubilanak egiten, bai lasterketa politari garela ikusten, urtero bezala, Jaizkibelgo igoera honek paregabeko ikuskizuna eskaintzen du. Hemen duzue, Logan Jalaber, ezkerrean, Estefano de la Santa, hor dator, Maximilian Siandri, Litxeko klasikoa irabazi zuen gizona. Hemen taldea atzeko aldetik ikusita. Pantani, La Franki dela usteot. Hor Casagrande hor sartu da, Buño. Talde handi samarra da, Gabriele Misaglia. Van de Bruke behor doi, Mapeiko gaztea, Van den Broek. Hemen duzue Logan Jalabert. Talde txoa oraindik ere handi samarra, esan beharko dugu. Jaizkibelgo mendatean gora. Mugarako 34 kilometro inguru geratzen dira. Fermin. Aurrera Juanan. Uste dut 14 gizon doazela aurrean eta okerrezkonago hauetxe dira. Hasieran aipatu ditugun Johan Misiu, Laurent Jalaber, Estefano de la Santa, Lance Armstrong, Bruno Txengialta, Kolaxe eta Estiandri. Eta zazpi hauekin bat egin duten beste zazpi txirrinduleriak honako hauek. Indurain, Marco Pantani, Laurent Difo, Lanfranchi, Jani Buño, Francesco Casagrande, eta hementxe beste Van den Broek bera ere hor da, eta gian beste txirrindulari bat faltatzeko berehala harrapatuko dugu hori ere, guztiak eman ezpaitugu, beraz, AC 14 txirrindulari aurreko talde honetan doazenak. Garrantzitsuenak eman ditugu Juana Legorburu, Marco Pantani ikusi dugu. Ez da hori tarte gogorra, baina nonbait erritmoa berriro ere... Horri Jani Buño atakatu du eta hor ikusten da korrode batzuk sufritzen ari dela. Gehien ez hor ikusten ari da Indurain be egia esan da lehenengo karrera benetakoa korrotzen ari da Tourren ostean eta kriteriunek askotan bentaja barik kalte egiten du ez, karrera motxa dire eta gogorrak eta orduan fondua galtzen da. Eta holako karreretan beste ritmo bat eramaten da eta orduan horregatik faltaiako pizkat hori ritmo hori, baina ondo dago Miguel Indurain horrean noten bada eta pizkat hori ritmoi sufritzen ari da eta Jani Buño bazelan hor ritmo oso fuertea jartzen. Nik usten dut lana egiten ari dela hor, Xiandri hor ondo kolokatuta dago eta Xiandri amaz oso indertzuk ikusi dugun lehenko Inglaterran eta horregatik nik usten dut MG taldeak euren lana egiten ari dela. Ordoa Miguel Indurain, Estu eta Larri Nafarra, Marino Lejarretak esan bezala hau da Turraren ondoren korritzen ari den lehen lasterketa serioan Nafarrarentzat. Miguel Indurain. Gelditzen ari da Miguel Indurain, lehentxeago Pantani gelditu den bezalaxe, oraindik ere bertan ditu, baina Txengialtak ere amore emango duela dirudi Indurainek pasa du Txengialta, oraintxe harrapatu du behintzat eta badoaz aurrera. Aurreko 10 txirrindulariak, Indurainek Txengialta pasa eta bat egin nahi du, baina Atarrabiekoa atzean gelditzen ari da.
Gianni Buño 81an, bulebarrean irabazle izan zen italiarra, egungo Italiako txapelduna, aurten Mediterraneoko turra irabazi ondoren, lortu du Italiako txapelketa. Gianni Buño mundu kopako probetan postu bikain bat badu aurten, Logan Difo ere gelditzen ari da. Gianni Buño Lies-Bastogne-Liesen bigarren izan zen, hemen duzue Burgosko buelta irabazi duen Suitzarra, Logan Difo, 5 garaipen aurten, txirrindulari gaztea. Itzuli txikietarako oso gizon egokia, hortxe dira Buño, Kolas, Armstrong, De La Santa, Jalabert, Misiu eta Xiandri. Lasterketa buruan aipatu dizkizu egun gizon horiek, atzera xago Casagrande eta Lanfranchi doaz. Horatzerago Franco Ballerini. Van den Broek. Van den Broek, barkatu, mapeiko bigarrena Frank Van den Broek da. Eta hortxe doa hiruko horretan Miguel Indurain, Logan Difo eta Bruno Txengialtarekin batera. 51 zenbakiaz. Hemen duzue Armstrong, Kolas eta guztien buru Gianni Buño. Gianni Buño, gaur egun bakarreko lasterketetara buru belarri eskainia. Gianni Buño, Marino Lejarretak esan duen bezala, bere taldekidea den Maximilian Xiandrirentzat ari da lanean, erritmo bizi-bizia jartzen. Hor duzue, 26 zenbakiaz joan zen astebukaeran, Ingalaterran, Litzen, garaipena lortu zuen Xiandri. Mundu okopako sailkapenean garaipen horri esker, 7. tokian da, 75 puntuz. Bere aurrekaldean darama Johan Misiu, liderra. Aurrerago Logan Jalabert, munduko sailkapenean 3. tokian. Selekzio polita eginda, kontua kontu, Marino. Bai, hor selekzio importantea jeko ritmoa jarri bida eta denbora askuen aguntatu ritmo hori. Lehen hori ontze taldea nahi zen du egitea, baina hor fallatu du bizkat Zulek ez du aguntatu denbora askuen hori ritmo horretan eta horrela eziliteke selekzioen berezirik egin. Baina hoin, bizkatak karrera berez apurtzen joan da, eta hor ikusten ari Gianni Buño jarreranetik hor tiretzen topera. Kilometro batzu badaro bera bakarrik tiretzen, eta selezio baiten ari da, eta amaz diferentziak untitzen atzekukin, eta hor ikusten ari gara, indertzuenak hor dauzela, untatzen Gianni Buñon ritmo hori, eta hori ziletike gaurko eguneko ritmo, selezio definitiboa. Izugarria da, Gianni Buño egiten ari den iguera, 7 lagun geratu dira lasterketa buruan Jaizkibelen gora Donostia klasikoa, Miguel Indurainek aukerarik izan aldezake aurreko egin bat egiteko Juanan Legorburu, zenbateko tartea da aurreko taldea eta Miguel Indurain, Difo eta Txengialtaren artean. 20 segundu oraintxe Van den Broek eta Francesco Casagrande eta Lanfranchiri, eta 30 segundu Miguel Indurain, Logan Difo eta Bruno Txengialtari. Indartsu dator atarrabiakoa, baina aldeak haunditzen ari dira. Aurreko 7 gizonak gogora ditzegun Johan Misiu, Jalabert, De La Santa, Armstrong, Piepoli, Ceramika Refineko txirrindularia Piepoli da, Xiandri eta Gianni Buño. Tarte handi xamarra da, Marino. Tarte handi xamarra da. Hor jaitxeran tarte hori bajatu liteke Indurain oso ondo bajatzen du, amaz oso ondo zautzen du jaitxera hori, hanke nik usten dut korreo gehien azautzen duela Jaizkibel jaitxera. Eta hor, momentu baten lasetasun bat etorri lezkedo segidun sartu liteke hor Miguel oso ondo bajatzen dute. Oraindik ere ez dira pankartatik pasa, hemen dator lasterketa burua orantxe. Gianni Buño guztien buru delarik, ikustezagun diferentziak zenbatekoak diren. 7 gizon lasterketa buruan helmugarako 32 kilometro geratzen zaio lasterketa buruan den taldeari proba bukatzeko. Hemen doa Miguel Indurain, Bruno Txengialta eta Logan Diforekin batera. Hemen tartean Francesco Casagrande, 23 segundura, Lanfranchi eta Van den Broekekin batera. Miguel Indurain 29, beraz zertxo bait jandu Miguel Indurainek. Lasterketa ikustezak ez duen bezala, puskatuta geratu da. Jetxieran izan dezake aukerarik Miguel Indurainek, baldin eta kolaboraziorik baldin badu behintzat talde txorretan lasterketa buruarekin bat egiteko. Fermin? Aurrera joanan. Van den Broekek atzean utzi ditu, alde egin du Grande eta Lanfranchi atzean utzi ditu, baina Indurainek harrapatu egingo ditu une batetik bestera Lanfranchi eta Francesco Casagrande. Indurain lanean ari da eta atzean hortxe ditu ondondoan
Txengialta eta Lorandifo berehala bat egingo dute Casagrande eta Lanfrankirekin, hiru txirrindularioek zertxoa eta aurrerago Van den Broek. Minutu ingurura pasada hor ikusi dugun talde txoa Marino, iguera, arraro xamarra, iruditu zait. Ez da... Bueno, ba hor, hasieran ba 11 taldea jarri dulako ritmoa eta, bueno, ba, korredoria markatu euren buruan, ba 11 jarriko zula ritmoa eta karrera buskatu bai horrela, baina segituan ba, ez da eukin injerrik hori karrera buskatzeko jaizkibele gogeran eta orduan pizkaten nahazteatu inda. Eta, bueno, ba, pizkat konfusio egon da pelotoian eta orduan ba, atakeak hasi dire, baina atakeak ba, beti bildurrekin, kontratakekin bildurrekin eta horregatik, ba, bueno, hor onda pizkat arraro xamarra lehenengo zatia, baina gero Jani Buño hartu du nien burua, ja gauzak beren lekura jundire. Lasterketa Hondarri bira ailegatzen ari da, azken 20 kilometroetan sartuko dira txerrindulariak, Lance Armstrong, Maximilian Stiandri, Logan Jalabert, hiru gizon jetxieran, Jaizkibel mendatean behera lasterketa buruan, zazpikoa sakabanatu eginda, atzean gogoratu Miguel Indurainak 29 segunduko atzerapena izan duela, Difo eta Txengialtarekin pasada, aurrean beste gizon batzu ziren, zazpikoa eta hirukoteren artean, Casagrande, Lanfranki eta Van den Broek, baina esan bezala jetxiera honek dena sakabanatuta utzi du Juan Alegorburu. Gauzak nola dira eta diferentziarik emateko aukerarik baldin baduzu, zertan dira diferentzia horiek? Izango dira Laizzer, oraindik erreferentziarik ez dugu azken erreferentziarik ez, eta gu hemen Indurainen taldean goaz, lanean aritu da, gogor bai gorakoan eta baita beherakoan ere, baina orain une batez atzera egin du Atarrabiako txirrindulariak, laguntzen zaitu eta orain Txengialta. Momentu txoba Juana, Maximilian Stiandri pintxatu egin baitu jetxieran, hor bihurgune batean, bizikleta ezin kontrolatu hori, Marino, suerte txarra. Suerte txarra egin du eta, bueno, holako gauza sortu litekez, eta hor, bueno, berak amaz karrera puskatu du hor aurreko grua berak apurtu du, ze berak jarri du ritmo fuertea hor jetxieran, eta irukote hau egatu die bakarrik, eta guain, bueno, bera pintxazu egin du, eta hor, bueno, segurazki kotxea aurri joango da, eta, bueno, beren posiblea guztiak gehien ez behar, nik usten dut gaur puntu agartzeko, oso gatxa jartzeako, errubera aldatu orduko, eta amaz jetxieran izetera, denplazko galduko du, eta hor ikusi behar guain, bikotean da atzean artien dauden diferentzia. Atzean oain nik uste dut Miguel Indurainek eta Buñon taldeak bat ingo duela segurazki, eta hor, segurazki hor badagoz mape taldeak interesatu da aurrera juteko, eta eta oain MG-koa aurrera tirtzeko kontua egingo du, eta hor, biok ez dakit egingo duen inderrek aguntatzeko hori diferentzioi. Armstrong eta Jalabert geratu dira, lasterketa buruan Stiandri pintxatu egin du, Stiandri joan zen igandean, Litzen irabazle izan zen gizona hortzen hauekin batera lasterketa buru horretan. Ikustezagun orain bi gizon hauek ze jarrera hartzen duten. Bi gizon hauek abiadura punta politeko txirrindulariak dira, Lance Armstrong eta Logan Jalabert, biak ere etapa garaipen bana lortuta Frantziako turrean. Manden irabazi zuen Jalabertek, Limoxen irabazi zuen Lance Armstrongek. Hondarri bindira txirrindulariak, azken 20 kilometroetan sartuko dira beraz. Lasterketa buruan Jalabert eta Armstrong. Marino, zer egin behar lukete? Jakina, lehenik zenbateko diferentzia dagoen ikusi beharko da, baina... Nik usten da hone biok ondo koloratuko duela eta topera tiretuko duen, nik usten da bi interesetakela aurren aileatzea, eta horregatzen ikusi behar, zelan moldatzen diren, zelan aukitzen diren grupoak, ze oin momentuan lehen apurtu detu dire, baina oin baiuel batein etorri litekez, eta hon ikusi behar. Segurazki hor, klaru dago dela Santa, lana ingo duela asko, Musofentzako enbiko du lana, Musofi interesetako asko puntua gartzea, eta orduan Jalabertik aurretik junda, ez dago interesetan asko amaz Musoferi, eta segurazki borratzean tiretuko da bet, hor ikusi behar kontrola hori aurrekuk eta atzekuk kontra. Hemen duzu talde txoa, hemen da Van den Broek, hor da Lanfranki, Difo, Txengialta, Stiandri, Miguel Indurain eta Merkartonekoa Francesco Casagrande. Eta hor aurren beste grupoa doi, horren aurretik segurazki, horren Musof eta de la Santa falta dire. Eta Buño bai. Logan Jalabert eta Lance Armstrong lasterketa buruan bien bitartean. Kiroltzaleoi, beste albiste bat eman behar dizuegu, hain zuzen ere, gote borren jokatzen ari diren munduko txapelketa horietan. Euskal atletismoak garaipen handia lortu baitu. Martin Fizek pronostiko guztiak betez, urrezko domina lortu du. 2 ordu 11 minutu eta 51 segunduko marka egin du arabarrak. Juzdado 5. tokian izan da, eta 2. euskalduna.
Diego García Azkoitiarra 6. tokian, beraz, pronostiko guztiak bete-betean jo ditu gaur ere arabarrak. Martin Fizek, Donostia klasikoan, momentuz, Jalabert eta Armstrong, Ontze eta Motorola lasterketa buruan, atzean, hor dira Misiu, Buño, Piepoli eta De La Santa. Atzerago, Miguel Indurainen taldea. Eta diferentzia gutxora 15 segundo dire, aurreko biek eta atzekoen artean, eta hor segurazki euren artean kolaboratuko da ez, lehen Buñok aurrean ekin bodu Isiandri, oain ez deko aurrean, eta segurazki hor kolaboratzeko ekin neukiliteke, beste aldatik induel intxain biharatzeko grupuai, hor Isiandri puntukin ja aurrean sartuta dago Kopa del Mundoan, eta ez dago interesetan Musofa aurre utia, baina hor zer erabaki hartuko duen, bere jaingo du eta zelan egin gauza bai. Lance Armstrong da Logan Jalabert. Atzean ikusi dituzue, lau gizon, atzerago dator Miguel Indurain, beste taldetxo batean, Juanan Legorburu, gauzak zertan diren jakiteko aukerarik baldugu, azken 18 kilometroetan sartzera doazenean. Hor ditugu, Difo, Lanfranchi, Txengialta, Massimilian Siandri. Jaizkibelen behera pintxatu egin du. Lasterketa buruan zen Britaniarra, orain Indurainen taldean. 18 kilometro helmugarako. Lasterketa Irunen da. Gaintzurizketara joko dute berriro ere txerrindulariek, aurrek aldean, derrigorrean, ondo kolaboratu beharra dukate. Bai, baina atzera behitzen ari da, eta horren segurazki ikusten ari dire atzetik datozela, eta orduan, hortxe dago, zalantza, aurrera tiretu, ointxain, biek ondo torliteke, ziguel, aurre juten media, eta arrizgatu ikin dira asko, baina atzetik harrapetan badabe, Zande eta Lanfranchi atzean utzi ditu, baina Indurainek harrapatu egingo ditu une batetik bestera Lanfranchi eta Francesco Casagrande. Indurain lanean ari da eta atzean hortxe ditu ondondoan Txengialta eta Laurent Difo. Berehala bat egingo dute Casagrande eta Lanfranchirekin, hiru txirrindularioek zertxoa eta aurrerago Van den Broek. Minutu ingurura pasada hor ikusi dugun talde txoa Marino Iguena, arraro xamarra, iruditu zait. Ez da... hor, hasieran 11 taldea jarri dulako ritmoa, eta, korredaria markatu euren buruan, 11 jarriko zula ritmoa, eta karrera buskatu horrela, baina segituan, ez da eukin injerrik hori karrera buskatzeko Jaizkibel egoeran, eta orduan pizkaten nahazteatu inda. Eta, pizkat konfusio egon da pelotoian, eta orduan atakeak hasi dire, baina atakeak beti bildurrekin, kontratakekin bildurrekin, eta horregatik, hor onda pizkat arraro xamara lehenengo zatia, baina gero Jani Buño hartu duen burua, gauzak beren lekura jundire. Lasterketa Hondarribira llegatzen ari da, azken 20 kilometroetan sartuko dira txerrindulariak, Lance Armstrong, Massimilian Siandri, Logan Jalabert, hiru gizon jetxieran, Jaizkibel mendatean behera lasterketa buruan, zazpikoa sakabanatu eginda, atzean gogoratu Miguel Indurainek 29 segunduko atzerapena izan duela, Difo eta Txengialtarekin pasada, aurrean beste gizon batzu ziren, zazpikoa eta irugoteren artean, Casagrande, Lanfranchi eta Van den Broek, baina esan bezala jetxiera honek dena sakabanatuta utzi du Juanan Legorburu. Gauzak nola dira eta diferentziarik emateko aukerarik baldin baduzu, zertan dira diferentzia horiek? Izango dira Laizter, oraindik erreferentziarik ez dugu, azken erreferentziarik ez, eta gu hemen Indurainen taldean goaz, lanean aritu da, gogor bai gorakoan eta baita beherakoan ere, baina orain une batez atzera egin du Atzarrabiako txirrindulariak, laguntzen zatu eta orain Txengialta. Momentu txoba Juana, Massimilian Siandri pintxatu egin baitu jetxieran, hor biurgune batean, bizikleta ezin kontrolatu hori, Marino, suerte txarra. Suerte txarra egin du, eta, alako gozara sortu litekez, eta hor, berak amaz karrera puskatu du aurreko grua, berak apurtu du, ze berak jarri du ritmo fuertea hor jetxieran, eta irukote hori gatu die bakarrik, eta guain, bera pintxazu egin du, eta hor, segurazki kotxea urri joango da, eta, beren posibilea guztiak gehien ez behar, nik usten dut gaur puntua gartzeko, oso gatsa jartzeako, errubera aldatu orduko, eta amaz jetxieran izetera, denporazko galduko du, eta horreko zibir guain, bikotean da atzean artien dauden diferentzia. Atzean oain nik usten dut Miguel Indurainek eta Buñon taldeak bat ingo duela segurazki, eta hor, segurazki hor badagoz
Mapei taldeak interesatu aurrera juteko, eta bueno, eta guain MG-koa aurrera tirtzeko kontua egingo du, eta hor biok ez dakit egingo duen interrek aguntatzeko hori diferentzioi. Armstrong eta Jalaber geratu dira, lasterketa buruan Esiandri pintxatu egin du, Esiandri joan zen igandean, Litzen irabazle izan zen gizona, hortzen hauekin batera, lasterketa buru horretan. Ikustezagun orain bi gizon hauek ze jarrera hartzen duten. Bi gizon hauek abiadura punta politeko txirrindulariak dira, Lance Armstrong eta Logan Jalabert, biak ere etapa garaipen bana lortuta Frantziako turrean. Manden irabazi zuen Jalabertek, Limoxen irabazi zuen Lance Armstrongek. Ondarri bindira txirrindulariak, azken 20 kilometroetan sartuko dira beraz. Lasterketa buruan Jalabert eta Armstrong. Marino, zer egin behar lukete? Jakina, lehenik zenbateko diferentzia dagoen ikusi beharko da, baina... Bai, nik uste da hone biok ondo koloratuko duela eta topera tiretuko duen, nik uste bi interesetakela aurren aileatzea, eta bueno, horregatzen ikusi bihar, zelan moldatzen diren, zelan aukitzen diren grupoak, ze hoi momentuan lehen apurtu dut dire, baina guain baiuel baten etorri litekez, eta hon ikusi behar. Segurazki hor, klaru dago dela Santa lana ingo duela asko, Musofentzako enbiko du lana, Musofi interesetako asko puntua gartzea, eta orduan Jalabertik aurretik junda, ez dago interesetan asko amaz Musoferi, eta segurazki borratzean tiretuko da bet, hor ikusi behar kontrola hori aurrekuk eta atzekuin kontra. Hemen duzu talde txoa, hemen da Vandenbroek, hor da Lanfranchi, Difo, Txengialta, Xandri, Miguel Indurain eta Merkartonekoa Francesco Casagrande. Eta hor aurren beste grupoa doi, horren aurretik segurazki, ze horren Musof eta de la Santa falta dire. Eta Buño bai. Logan Jalabert eta Lance Armstrong lasterketa buruan bien bitartean, kiroltzaleoi, beste albiste bat eman behar dizuegu, hain zuzen ere, gote borren jokatzen ari diren munduko txapelketa horietan, Euskal atletismoak garaipen handia lortu baitu. Martin Fizek pronostiko guztiak betez, urrezko domina lortu du. 2 ordu 11 minutu eta 51 segunduko marka egin du arabarrak. Juzgado 5. tokien izan da, eta 2. euskalduna, Diego García Azkoitiarra 6. tokian. Beraz, pronostiko guztiak bete-betean jo ditu gaur ere arabarrak. Martin Fizek, Donostia klasikoan. Momentuz, Jalabert eta Armstrong, Ontze eta Motorola lasterketa buruan, atzean. Hor dira Misiu, Buño, Piepoli eta De La Santa. Atzerago, Miguel Indurainen taldea. Eta diferentzia gutxora 15 segundo dire, aurreko biek eta atzekoen artean, eta hor segurazki unen artean kolaboratuko da ez, lehen Buñok aurrean ekinbo du Isiandri, oain ez deko aurrean, eta segurazki hor kolaboratzeko ekin neukiliteke. Beste aldatik indioel, intxain biharatzeko grupoai, hor Isiandri puntukin aurrean sartuta dago Kopal munduan, eta ez dago interesetan Musofa aurre utia, baina hor zer erabaki hartuko duen, da bere jaingo du, eta zelan indosa behoi. Lance Armstrong da Logan Jalabert. Atzean ikusi dituzue, 4 gizon, atzerago dator Miguel Indurain, beste taldetxo batean, Juanan Legorburu, gauzak zertan diren jakiteko aukerarik baldugu, azken 18 kilometroetan sartzera doazenean. Hor ditugu, Difo, Lanfranchi, Txengialta, Massimilian Xandri. Jaizkibelen behera pintxatu egin du. Lasterketa buruan zen Britaniarra, orain Indurainen taldean. 18 kilometro helmugarako. Lasterketa Irunen da. Gaintzurizketara joko dute berriro ere txirrindulariek, aurrek aldean, derrigorrean, ondo kolaboratu beharra dukate. Bai, baina atzera behitzen ari da, eta horren segurazki ikusten ari dire atzetik datozela, eta ordu, hortxe dago, zalantza, aurrera tiretu, ointxain, biek ondo torlitekez, igual aurre juten bedi eta arrizgatu egiten dira asko, baina atzetik garrapetan badabe, beti dago hori, atzetik garrapa euskero beti dago posibilea gutxea garaipena lortzeko, baina bat deitzen badabe, orduen errazego izango dabe eruentzako almuga ailegatzea, grupo unditxo delako eta kolaborazio gehiago egongo delako, baina hortxe dago zalantza. Eurek pizkat ez deke klaru gauzak aurrera tiretzeko, eta orduan atzea behitzen ari dire eta oindik desiditzeko dago, eta diferentzia hotxe igual txikitzen junizkeo, igual intxetio honen iseliteken.
Hor duzu lasterketa burua eta Miguel Indurainen tartean doazen lau gizonak, gogoratu, Tifo, Puño, Misiu eta Piepoli. Fermin. Bai, Juanan? Irungo kaleetan hartutako erreferentzia, 30 segundu, Lorain Jalabertek, 30 segundu bigarren taldeari, eta 51 segundu Indurainen taldeari, bigarren talde horretan. Atzera begira ere hasi dira, Jani Buño eta berarekin doazen beste hiru txirrindulariak, eta Indurainen taldean lanean ari dena, aritu dena bentsat, Esi Andri. Logan Difo aipatu dut, momentu batean, Estefano de la Santa da jakina, Mapei taldeko ordezkaria, hor den txirrindularia, tartean den txirrindularia, Armstrong eta Logan Jalabert, munduko txapelduna izan dakoa bata, Motorola taldekoa gaztea, Dallasen jaiotako Amerikarra da, 23 urte besterik ez ditu, 82an egin zuen debuta Motorolarekin, esan bezala munduko txapelketa irabazi zuen, orain 2 urte, 83an, eta abiadura punta polita duen gizona da, Lance Armstrong. Logan Jalabert zer esanik ez, hemen doaz. Bi gizon hauek lasterketa buruan, bien arteko esprina ikusgarria izango litzateke, horretarako ordea oraindik lan asko egin beharko dute, baina biak elkarrekin ailegatuko balira, bulebarrean, ikusgarria izango litzateke, garaipena nola erabakitzen duten ikustea. Deskuidatu gabe, erreleboa ahaztu gabe eskatuz, Marino badaezpada, Armstrong eta Jalabert, gaintzurizketarantz, Logan Jalabertek aurten mundu kopako lehen irabazi zuen Milano Sanremo, Logan Jalabert sailkapenean 3. tokian dago, 86 punturekin. Joan zen igandean Litzen, 5. izan zen. Logan Jalabertek datorren astebukaeran Zurich egin eta azken 2 probetan ez du parte hartuko Paris Tours eta Lombardiako giroan. Atsegiteko asmotan da. Estefano de la Santa, Puño, Leonardo Piepoli, eta hemen duzu liderra, Johan Misiu. Lasterketa hundiari da egiten. Uste dut Donostian egin duen lasterketarik onena izango dela urtengo hau. Bai, oso ondo pasatu du Jaizkibel, pizkat harritute ez, baina pizkat sorpresa bezala hartu dut, Muso Fest da olako igotzaile ona, baina gaurko gunean, osko motivazio hundik inizaliteke urten duela, eta, horren bitartez, ondo pasatu du, bera badaki gaurko gunean puntu agartzen moduz, berentzako oso importantea izelitekela, hemendik aurrerako karreretan bai Zuritzen, Paris Toursen urrengo karreretan Lombardia ezin, beste guztietan puntu asko hartzen mundu dauzela, eta orduan berentzat oso importantea izelitekela gaurko karreran puntu agartzen. Buruan ez da aldaketarik, buruan Armstrong eta Jalabert elkarri txanda behar bezala eginez, hemen duzue ondoren taldetxoa, laukoa, Piepoli, de la Santa, Misiu eta Puño. Ez dago tarte handirik, halere momentuz bat egin ezin da, hemen duzue Miguel Indurainen taldea, Siandri, Txengialta, Difo, hor da Paulo Lanfranchi, Miguel Indurain, Francesco Casagrande eta Vandenbroek. Horiek dira Indurainekin batera doazenak, hemen kolaboratzen ari dira, Marino. Atzeko talde horretan, momentuz behintzat, ikusi dugun tarte txiki horretan. Baina hor beti pasatzen den bezala azaliteke atzean korredore asko doizla, asko dire grupo horretan. Eta aurrean bi bakarrik, eta normalean esaliteke, asko dago, askok beti biri errazago ekendulitek diferentzia, baina gauza bat dago hemen, Jaizkibelen gola ikusi dizen diferentziak, eta horrek esaten nahi du, atzekoak beti inder gutxiekin ibiltzen direla, eta 10 kilometro pasagala indera bajatzen bebai, eta normalean klasiketan kilometro pasagala azkeneko kilometroan asko igertzen da, eta natural juten da gauzak, apurke aurrekoak sosailik aurrera juten dire, sosailik zulua egiten da atzeko ekin, ze inder gehiago dekelako, eta kilometro pasabala horrek inderro hobeto mantentzen eta atzeko beti inder gehiago gastatzen duen. Atzean ez dago fundamento hondirik, orain ikusten ari garen ez, hor ez dago aukerarik aurreko egin bat egiteko, Joanan Egorburu. Gaintxuizketako lehen aldapak igotzen hasi horretik hartutako azken erreferentzia, 34 segundu Lance Armstrong eta Loran Jalabertek, 34 segundu
bigarren taldeari, bigarren laukote horri, eta minutu eta 4 segundu Indurainen taldeari, eta uste dut hauek jai dutela, ez baitira ondo, ez baitute elkarrondo ulertzen, eta aldea denbora galtzen ari dira gainera, orain Casagrande Indurainekin hizketan, eta uste dut txirrindulari hauek jai dutela, izan ere indartsuari baitira aurrean Lance Armstrong eta Jalaber, eta baita bigarren talde horretan ere Estefano de la Santa batipat Johan Misiorentzat lanean. Hortxe duzu, Johan Misio, Leonardo Piepoli, txirrindulari gaztean neoprofesionala, 23 urte ditu. Italiarronek, Refin taldeko gizonak, hor duzue, Logan Jalabert aurrean jarrita lasterketa burua Lance Armstrong, Logan Jalabert. 80 Miguel Indurainek irabazi zuen urtean, bigarren izan zen, gaur lor dezake. Donostia klasiko irabaztea. Egia esan ez ginateke bat ere harrituko, egiten ari den denboraldia, neurriz kanpokoa badita. Mallorcan hasi zen garaipenak pilatzen, ondoren Valentzian jarraitu zuen, gero Paris-Nice irabazi zuen, Milano-San Remo irabazi zuen, nazioarteko kriteriuma, udaberriko sari nagusia Zornotzan, Flash Ballon, Midi Libren etapa bat, Kataluniako bolta, Turrean etapa bat, Turrean laugarren postua, eta bere azken garaipena kriterium bat izan da, Kamorgo kriteriuma. Beraz, gaur hemen Boulevard honetan Logan Jalabertek irabaziko balu, elitzateke bat ere harritzeko izango. Lance Armstrong, gaintzurizketa, igotzen ari dira, Motorolako gizona. Eta ontzekoa, Miguel Indurainen taldetxoak Joanan Egorburu gaipatu ezela minututik gorako atzerapena du, hoiek jai daukate gaur Boulevard honetan. Hor duzue, minutu erditutik gorako atzerapenaz, Buño, Misiu, Estefano de la Santa eta Piepoli. Hauek ere aldapa gora, gaintzurizketa. Donostia klasiko 15. edizioa. Jalabert eta Armstrong. Armstrong ilaz bigarren izan zen, aurrera joana. 30 segundu, gaintzurizketako gainean hartutako erreferentzia, 30 segundu Lance Armstrong eta Laurent Jalabertek, bigarren talde honi, Indurainen taldea ez da ageri oraindik, eta uste dut gero eta denbora gehiago galtzen ari direla, atzeko gizonoiek esan dugu bezala, ez bai dute azken kilometro hauetan elkarrondo ulertu, batza besteari begira hor gelditu dira, eta azkenean hauek atzean geldituko dira. Hor bigarren talde horretan, bigarren laukote horretan, Jani Buño lanean ari da, baita Estefano de la Santa ere, eta minutu erdi horren bueltan dabiltza diferentzia. Hortxe da Miguel Indurain gaintzurizketan gora. Lanfranchi, Casagrande, Difo, minutu eta 26 erizeko ematen GPS-a. Bruno Txengialta, Miguel Indurain. 80 Donostia klasiko irabazi zuen gizona. Talde honetan, minutu terdi inguruko atzerapenaz, ezertarako aukerari gabe, 13 kilometro geratzen zaizki gizon hauei, zerbait gutxiago lasterketa buruan diren, Motorolako Lance Armstrong eta ontzeko Logan Jalaberti. Esan dizuegu, biak ala biak ere, bigarren egindako gizonak direla, Indurainek irabazi zuen urtean Jalabert bigarren izan zen iaz, Armand de las Cobasek irabazi zuen edizioan, Armstrong bigarren. Hemen Donostiako klasiko honetan garaipena behin baina gehiagotan lortutako bakarra Marino Lejarreta da, 3 garaipen. Azken urteotan, inorkeztu garaipena errepikatzerik lortu. Armstrong eta Jalabert, Marino, badirudi atzeko laukoa ez dela gai tartea gutxitzeko eta bi hauen artean egon daitekela. Oain diferentziak gundiak ez dire, eta nik uste dut ametxe dagoela karrera, honek grupo bien artean Armstrong eta Jalabert, eta gero, hemen atzean doizen De La Santa, Musov, Buño eta Piepolien artean daudela uste dut diferentzia. Hortxe dago karrera eta gutxi gora diferentzia gaur segitzen duen postean minutu erdi inguruan, eta hor dago. Momentu baten aurrean lasaitasun bat agertzen badu, indesizioa da honezkero, honek bat egiteko modun daude, eta orduan, posibilitateak hor dagoz honek korroren artean. Atzekoa nik uste dut posibilitate bat bestekela, ez tekela honekin bat egiteko kontua, eta orduan,
hemen azten dira igual jokoak hasi liteke, bai Armstrong eta Jalaberen arteko jokoa, Armstrongek igual pixkat Jalaberri erabazteko pixkat reservatu enbierko zaben, eta hor ja 10 kilometro falta dire helmugara, ja ez dire asko gehatzen, ja nahi du Armstrong epe sozer jakitea, deitzen ibili da hor, ez da egit, kotxea, organizazioko kotxen batio igual jakiteko diferentzia. Azken 10 kilometroko pankarta pasa dute Armstrong eta Jalabertek, hemen dator taldetxoa ikustezagun diferentzia zenbatekoa den taldetxoan Buño, De La Santa, Piepoli eta Johan Misiu mundu kopako liderra. Gaur Logan Jalabertek mundu kopako sailkapeneko bigarren tokia lor dezake. Aurrenekoa zailtxamarra dauka, aurreneko horretan Misiuk jarraituko du, 8. hau amaitu eta gero ere. Hor dituzue Armstrong eta Jalabert. Ez dugu taldetxoa 10 kilometroko pankartapetik pasatzen ikusi. Erreferentzia ordea Juanan Legorburuk eman dizaguke. Bien bitartean hortxe dugu irudietan. Bai, Juanan, 23ko ari zaigu ematen GPS-a. Bai, 24 segundu guk hartutakoa. Elmugarako 10 kilometro adierazten zuen pankartapean 24 segundu. Eta Estefano de la Santa eta Jani Buño ondo ari dira hor lanean taldetxo horretan. Jalabert eta Armstrong ere gogor ari dira lanean. Marino, Mirakruzko aldapatxo horretan. Saiatuko alda hauetakoren bata beste atzen uzten. Nik usten dut ez tekela denporarik saiatzako lau gozak egiteko. Nik usten dut tiretzen segitu bidabela nahi badabe aintzat aileatzea. Eta orduan, segurazki esprinean jokatuko da. Bien artean sorprenditzea bata bestia oso gatsa da. Oso gatsa da, eta amaz kontu enokin zeintzu dizen, amaz korredoreak bide dire reprisa dekenak, bide dire potenteak, eta orduen bata bestia sorpresa harrapetzea oso gatsa da, eta nik usten dut segituko dut lauren artean tiretzen. Eta unikamente aldatuko posibilitatea izan bonek lauren artean aurrekoak bat egitea, ze diferentzia bizkal bajatu dinda. Errenteriko sprint bereziko pankartapean pasa dira lasterketa buruan diren gizonak. Jalabert eta Armstrong gainean da laukotea. Nik uste dut diferentzia behera doala ikustezagun, orantxe geuk hartutako emango dizuegu. 20 segundu. Diferentzia pixkanaka jaisten ari da beraz. Amaz ikusten ari dire momentu baten hor ikusi da aurreko grupak eta horre beti morala ematen du eta kontu nukin, hemen dauzela nintzet hiru korredore oso interesatutea aurrekokin bat egitea eta horre, eta amaz goi mailako korredore ide, hirurek eta badago posible bat egitea, baina hor, gehien ez behin ikusten dut gaitxuritzeketan, azkenengo igoratxutan hor Mirakruzen pasatzen bedire, 15 bat egin segundokin ikusten dut aliagatzen mundu dela helmugara. Jazarpen proba bat balitz bezalaxe, ari dira korretzen azken kilometroak aurrean, Armstrong eta Jalabert, Juanan Legorburu 20 segundu baino gutxiago daude honetan lasterketa burua, eta Misiu, Piepoli, Buño eta De La Santaren artean. Alaxe da bai, 20 segundu inguru horretan, errenderia atzean uzten ari dira, eta Johan Misiu bera ere tiraka hasia da talde horretan, eta ez dakit hortxe biliko dira Lance Armstrong eta Laurent Jalabert pasaia antxora bidean dira, eta oso indartsu datoz atzeko lau gizonak Jani Buño orain hor tiraka. Hor Piepoli ez beste gainerako guztiak ari dira aurrera pasatzen, honek ez zin izango du. Esalitik bat egin bidala zeiagoen ja, 10 segundo dire diferentzia, eta asko bajatu da azkenengo kilometro honetan, da amaz begi biztan badekez, eta nik usten dut bat egingo duela danak. Armstrong eta Jalabert geroz eta gertuago lauko horretan dator mundu kopako liderra Johan Misiu. Ikustezagun ze gertatzen den azken kilometroetan. Eta hor bat egiten modu hor dago. Fermin? Aurrera Juanan. 11 segundu, Fermin, 11 segundu Jalabert eta Armstrong aurrean, Armstrong esan egin nuen, eta 11 segundura Estefano de la Santa, orain tirakari dena, Johan Misiu, Buño eta lanik egin ez duen Piepoli gaztea. Hori xari ginen esaten lehen ordo Piepoli gaztea, ez delari aurrera pasatzen egia esan. Nahiko meritu badauka joate utxarekin hor, Marino. Bai, baina kontu erokin azkenengo igoratxo honetan, Mirakruz honetan, ze guainti erreleborik ez dugu azkenengo kilometruetan, eta segurazki bera joko du hor erason bat. Hor espina aiagatuzke oso esprin politak uste modu hor Musov
Buño, Jalaber eta Armstrong oso korre bikaina dire esprinean eta berdin samarrape bai eta oso sprint polita ikusten modu, baina segurazki hor Miracuzen jotzen honek joko du atakea Piepoli. Hor txari dira azken aholkua jasotzen txirrindulariak azken kilometroak baitira. 15. edizio une batetik bestera bukatuko da. Emozio handiko amaiera izango dugu aurten ere. Jalabert eta Armstrong antxatzekaldean ikus ditzakegu lau gizonak handatoz Misiu, De La Santa, Buño eta Piepoli. Une batetik bestera ingo dute bat Joanan Legorburu. 8 segundu atzera begira Laurent Jalabert eta 8 segundura dituzte orain Johan Misiu lanean ari dena. Haze amaiera ikusi behar dugun. Hortxe duzu liderra bera JK lanean. De La Santa, Buño eta Leonardo Piepoli. Gogoratu, Refin taldeko gizona hau neoprofesionala dela, 23 urte besterik ez ditu. Hau du lehen urtea, 5 kilometroen mugarako bien bitartean lasterketa buruari. Armstrong eta Jalabert azken 5 kilometroetan sartu dira ikustezagun. Une batetik bestera egingo baitu laukoteak bat bi gizon hauekin. Hortxe dituzte begibistan, geroz eta gertuago Armstrong eta Jalabert. Stefano De La Santa, Johan Misiu, Gianni Buño eta Leonardo Piepoli. Suerte txarra izan du benetakoa gainera Massimilian Siandri. Jaizkibelen bera pintxatu egin du. Eta espazun pintxatu seguru aiago zila irukoreak elmugara, baina pintxazuen ordez, atzean Buño bat iretzen jarri da eta orduen, ustenet ja ordeko zela eskuantekela honek aurrekuak eta, segurazki hor ikusiko dugu Miracuzen oso gauza politak, nik uste baten batek atakatzeko kontu badeko adala momentua. Mundu Gokopako 8. proba Donostia klasikoa goizeko 11:30 abiatu dira txirrindulariak, 183 izan dira irtera puntuan. Lasterketa erabat txikituta dator, lasterketa erabat sakabanatuta geratu da Jaizkibel mendatean gora. Lasterketa buruan Armstrong eta Jalabert, hauekin batera zen Siandri, baina esan bezala jetxiran Litzeko irabazi zuen Britaniarrak pintxatu egin du. Eta orantxe bat egitera doaz Misiu, Buño, De La Santa eta Leonardo Piepoli. Beraz, 6 gizon geratuko dira. 4 kilometro elmugarako Miguel Indurain minutu terditik gorako atzerapenez datorren taldean da. Aurrera Juana. Harrapatu dituzte eta Gianni Buñoren kaso harrapatu dituzte honetan. Piepoli ere hor da erne eta MJkoaren hurbil harrapatuko du Lance Armstrong, beraz harrapatu bezain laster iezaldi ahalegina Gianni Buño, Italiako txapeldunak. Hor txari gara ikusten Gianni Buño, aurrekaldean jarrita Armstrongek. Lortu egin du bat egitea, baita gainerako guztiek ere. Atake oso fuertea jo du, ze Armstrong justu nibili da beren errua harrapatzeko. Eta hor pizkat justutxoak esaliteke De La Santa guztiakola, baina De La Santa guaina enbiko du, Badoa De La Santa Marino, badoa Stefano De La Santa. Eskubi aldetik. Stefano De La Santa ikustezagun zein ateratzen den bere bila. Ikustezagun Leonardo Piepoli, Refin taldeko gizona zerbait egin nahian, Jalabert bere atzetik, badoa Misiu, Buño eta Armstrong, Stefano De La Santa metro batzurekin Miracruzko aldapatxo horretan. Ez dago tarte handirik, Piepoli amore eman du. De La Santa ez dago logo fuerte, baina hor, badoa Buño. Berak aprobetxatu du hori momentu hai, eta, atakatu indu, baina beren erruren inor ez da sartu, eta, hor Buño esaliteke oso intertu. Jendea justu du Marino. Normala da, kilometro asko dero izan eginketak, eta kilometro gogorrape bai. Eta hor, De La Santa hor doi metro batzukin, eta esaliteko baina Armstrongek ondo atakatu duela hor, eta beren erruera sartuko da segurazki, eta beren atzean, ikusi bera ezen egartzen duen erabaki, hor erabaki egartzen duenak, urtetzen duena beti indarra gazten duz, eta hor, galdu egiteke indarra asko galdu ezkero, gero garaipena ez erabaztea, eta orduan, hemen hori saliteke... Ez dago erreakzia horik hemen atzean. Erreakzia horik ez dagoela, eta aurrekuekin, aurreku bat egiteko, aurrera juteko munta dagoz. Juanan, Stefano De La Santa eta Lance Armstrong lasterketa buruan atzean, ez dago erreakzia horik momentuz. Buño harrapatu nahi zuen, baina atzean kolaborazio hori laguntzarik izan ez duenez, gelditu egin da, Lance Armstrong etorri, estatu batuarrak harrapatu du eta harrigarri izan da, Buñoren lehen iesaldi saiakera horren ondoren, De La Santa atzean gelditu baita eta orain aranun dagoen mapeikoa, Lance Armstrong aurrean De La Santa bigarren eta atzean alde handi xamarrarekin atzean gelditu dira
beste gizon guztiak. Armstrongentzat hau ederra da, Marino. Bai. Atze negozio egin duen. Bai, De La Santa goenik kolaboratzen ari da hor, kontinuik datzen hori da, Musov ari dela. Eta, bueno, De La Santa ez dela askarra esprinean, eta Armstrong, dan osotzen dugu zelako askartasuna. Eta orduan, kolaboratzea Armstrongekin bizkat harrituta geratzen naiz. Dudari gabe, negozio ikaragarri egin du hor, Lance Armstrongek. Stefano de la Santa, berarekin batera, Mapei Libiko gizonak aurten bi garaipen hortu ditu, Ruta del Sol irabazi zuen lehenik, ondoren Zamudioko klasikoa, bigarren postuak ugari ditu, Ordizin, Sabina Nigon, Jobrau Kapen eta Burgosko bueltan, Armstrong eta de la Santa, azken kilometroko pankartaren bila doaz Juan Anegorburu, zenbat segundu daude lasterketa burua eta laukotaren artean. 12 segundu hartu ditu nik eta hortxe orain berdin geldituta Jolorain Jalaberra alegindu da une batez, baina ez dago kolaboraziorik, ez dute elkarron du lertzen eta uste dut Donostiako klasika hau irabazteko aukera izango dutela. Lance Armstrong espada de la Santak, naiz eta azken metroetan estatu batuarra azkarragoa izan. Dudari gabe, Lance Armstrongek aukera paregabea du, ikustezagun. 14 segundura pasada, azken kilometroko pankartan laukotea, harrigarri iruditzen zen, Marino Lejarretak esan duen bezala, Stefano de la Santa hor, Armstrongekin kolaboratzen ikustea, Stefano de la Santak, hor baita karratzekaldean, mundu kopako saikapenean lider den Johan Misiu, Stefano de la Santa eta Lance Armstrong sartu dira zuzen gurean, azken metroak, esan bezala, posibilitaterik handienak, Amerikarrak ditu, Dalasko txirrindulariak lor dezake, iaz lortu etzuena, iaz Armand de las Cuevas izan zuen aurretik, gaur jar dezake Donostia klasiko honen palmaresean bere izena. De la Santa eta Armstrong, ikus dezagun. Horrela ematen du, además De La Santa asko kolaboratzen ari da eta Armstrongentzako lan handia egiten. Segurazki hor Armstrongek ondo erabaziko du. Eta nik uste dut, ezin baten ailagoa ziren, Buño indertzuena ikusitet bera egin duen erasoa eta esaliteke bera lortuko zuela garaipena, baina Armstrongek segurazki lortuko garaipena. Hortxe dator, Dalasko txirrindularia 23 urte. Aixe irabaziko du esprinean, Lance Armstrong, Donostia klasikoaren irabazle. Motorolakoa, lehen tokian bigarren De La Santa. Azkenean Lance Armstrong, iaz bigarren izan zen gizona nagusitu da urten 15. edizioan. Hirugarren posturako esprinean, Jalabert, Misiu, Buño eta Piepoli. Buño izango dela, Buño oso indartzu guztiako eta Buño iziliteko hor, baina, ez Jalabert eta Musofen artean, Musofea, Misiu, Jalabert, Buño eta 6. tokia Leonardo Piepoli gaztearentzat. Beraz, mundu kopako saikapenan ez da aldaketarik. Aurreneko tokian Misiuk segiteko du, orain Jalabertek 2. postu hartuko du. Mauro Janeti atzean geratu da. 2. tokian den gizona, Suitzerra ez da geri. Hor dator Miguel Indurainen taldetxoa atzerago. Begibistan da baita ere talde nagusia. 7. postua dago jokoan, gogoratu garaipena Armstrongentzat. Denboraldiko 8. lortu du Donostiako bulebar honetan. Lance Armstrong aurrena, De La Santa 2. Misiu, mundu kopako liderra 3. Jalabert 4. Buño 5. eta Piepoli 6. tokian. Talden nagusiaren arteko esprina ikusiko dugu, 7. postu horretarako. Azkenean, Motorolako Amerikarra izan da nagusi. Lanfranchi, Casagrande, Difo, Txengialta, Siandri, Vandenbroek eta Miguel Indurain. Ordu zuen Nafarra. Talde horretan burua hartuta Miguel Indurain, jendearen txalo artean nola ez. Postur jarraian irabaztako gizona. Siandri izango da, ikustezagun. Siandri, azkenean Siandri, Vandenbroek eta Miguel Indurain. Pelotoi nagusiare hemen da. Andrei Txemil, guztien buru. Beraz, Lance Armstrongen garaipena, egia esan, arraro esamarra izan da. Juan Fernandezek argi utzi baitzuen. Atzo lasterketa atarian, Mapei Libik erabakiak ondo lotuta zituela, hau da Johan Misiuren lidergoa defenditzera etorriko zirela.
Gaur ordea dela Santak egin duena harrigarria iruditu zaigu. Bai, oso harrigarria da, jakin da seguru berak ez tegola posibilitateik lortzeko garaipena, eta atzen eukin beren atakatzean ikusten dut, ondo ikusten dut, atakatu den bezala, eta mazba, aprobetxatu gure ondo, baina indar askorik iztu eukin azkeneko kilometrutan dela Santak, eta atakatzean normala ikusten dut, baina gero Armstrongekin kolaboratzean ikusten dut oso arraroa dela, eta barrek esaten nahi du, joen dela beren karrera egin, hor ahaztu indela Musofe daula beren taldean, eta Musofe tekola lidera Kopa del Mundokoa, eta Musofek amaz gero iguel garaipena lortzeko modun posibilitatea bazekela, eta hor du, nik uste dut hor pizkat erruen dula. Bai, Fermin, ezinezkoa da hemen beste gonbidaturik izatea, izan ere jendetza ikaragarria, denak hementxe hurbildu dira, Miguel Indurainakin hitz egin nahi genuen, baina ezinezkoa da beraren gana joatea. Eta Sabino Padilla ere harrapatzeko gogoa bagenuen, baina Francis Lafargek esan digunez, Sabino Padilla hotelean da, eta hotelean da telebista ikusten aritu delako, izan ere Martin Fitz, Goteborren munduko txapeldun izan baita maratoian, gogoratu Indurainen medikoa izateaz gain, Fitzen entrenatzaile ere badela Sabino Padilla, eta beraz gaur begi bat Donostiako klasiko honetan, eta bestea telebistan munduko txapelketa horretan izan ditu Sabino Padillak, eta honen bestez ez da helmuga puntu honetan, eta ez dugu berarekin hitz egiteko aukerarik izango. Hor duzu bien bitartean, Lance Armstrong, txapela buruan, Donostia klasikoaren irabazle. Munduko kopako lehen garaipena du hau, Lance Armstrongek. Eta bere izena, hor da jada, Armand de las Cuevas, Claudio Chiappucci, Raúl Alcalá, Gianni Buño, Miguel Indurain, Gerard Zadrobilek, Gerjan Tenis, Marino Lejarreta, Iñaki Gaston, Adri Van der Poel, Niki Rutiman eta Claude Criquelionen aldamenean.